Jose Gauza Polita duela urte pare bat edo izango zen musika amabostaldiaren barruan halako elkarrizketa batzuk egiteko aukera izan nuen, horietako bat zurekin egin nuen gainera, eta orduan komentatzen zenidan nola ari zinean topera zure bakarkako egitasmoarekin, baina horren parean nola sortu zitzaizun beste egitasmo benetan potolo bat, eta halako zalantzaldi batean zeundela, ber zeri heltzen diot, nola helduko diot guztioni bata eta besteari. Hori duela urte bi, geroztik etzara gelditu, ari zarelako Belerekin, beste bira hori Ferminekin ere egintzen nuelako, beste hainbat egitasmotan ere ikusi zaitugulako. Zuk ez duzu atseden aldirako balio. Zu lire zara laneko animalia, musika laneko animalia. Bueno, zuk esan dezu, baina... Bai, nahiko mugitua naiz, eta bueno, zorionez mugitu batentzako, ez, ondo dago proposamena jasotzea, ez? Hori azken aldian nik uste, imaturtetan ere indakoaren fruituak ari naizela jasotzen, ez? Eskaintza forman, edo, bueno, ez dakit, aukera edo oportunitate forman. Baina, bueno, egia da ere ikasi behar dela denbora eta atxedena balantzan jartzen, eta norberarentzako denbora ere hartzen, eta hori da pixka falta zaidana, momentu honetan. Bele, non sortu zen Bele egitasmoa? Eske, karo, hainbat fase izan ditu, etzen egon nola egun bat, non, de repente, Bele sortu zen, ez? Hasiera, pandemian, itxialdian, 2020an, oraindik Lier existitzen zenean, biok elkarrekin itxialdian, hasi ginen makinatzen abesti batzuk. Ez zirenak Lierren kutsua zeukaten abestiak. Orduan hor ja, somatzen zen, bueno, nire baitan sumatzen nuen aldaketa bat etorriko zela, eta nik nengoela gogoz gauza ezberdinak egiteko. 2020 urtean, zu ja Lierrena ja bukatzear ikusten zenunean, edo ez dakit, ja, bueno... Oita lau hasiera arte jarraitu den. Hori da, hor ja hasten zarenean beste ideia batzukin etola, eta bapatean Etxarri jaunari hori esplikatzen diozunean, Etxarrik nola ulertu zuen, ze esplikatzen ari zain niri Lide momentu hontan? Ez dakit inoiz, horrin barde ditzulpen, hemen barruan gertatzen ari den hori, gero trasladatu barde torrea, eta gero honea, ez? Eta askotan da lenguaje bat adibideekin bakarrik funtzionatzen duena. Jarrizkia zu 4-5 adibide. Baina, bai, dago lehenbizi horako itzulpen egin behar da, ez? Diskoa oso interesante iruditzen zait. Iruditzen zait, ibilbidean egin duzun diskorik interesgarrienetako bat eta irekienetako bat egin duzula, eta lehenbiziko momentutik, lehendabiziko introtik gainera. Gainera oso deigarri egiten zait, lehendabiziko kantua intro izatea, eta ja bigarren izatea, nola da? Zefini. Ja itxi behar du gorduan, ez da itxi behar dugu ja. Hortik aurrera datorren guztiarekin, ez da? Bueno, bai, de hecho, introa, beranduago etorri zen, nik hasieratean EP bat egin nuen 6 abestikoa. Eta azken momentuan gehitu genizkion intro eta bonus track deitzen diogun hori, oso ezberdina dela disko osotik. Orduan berez 6 abestiko bat zen, eta lehenbiziko abestia zen Zefini. Kriston grazia iten zian, bueno, lako gauz txorradek, grazia iten dian delako. Bueno, diskoa orokorrean da oso dantzagarria eta oso luminosoa kasunetan. Ja azalalen koloretik ere bai urdinaren presentzia hori, gero zeure argazki hori ispiluan non sudur odoldua ikusten dugun. Ez, ideia etorri zen, muturrez zerura kontzeptuak, muturrez erortzearen kontzeptu ekartzen zialako, eta nahi nuen irudikatu portadan, ni muturrez erori banintzu zela, lurrera, kristal batzuen kontra, eta gero kristal horietako bat hartzen dut, eta hortik begiratzen naiz. Osea, portadaren historia hori da. Eta zeruaren aipamena, zeruarekin zer esan nahi duzu. Benetan gustoko duzun leku batera iristen zara, baina horra ere iristen zara, balako ahalegin estu baten ondotik, edo kolpe baten ondotik, edo... Hala, gustatu zaizure interpretazioa, bai, galetu nahi nizun zuri zer zadizu, bai. Gehiago da, erortzen zean aldiro altxatzearen metafora bat, ez? Osea, muturrez lurrera askotan erori naiz, baina, bueno, ja hemendik aurrera egingo dudana da muturrez zerura erori, eta ja... Hau, zuzenean erakusten ari zarete, taula gainean erakusten ari zarete, inoiz baino distiratsuago ikusten zaitugu gainera, nola bizitzen ari zarete zuzenekoak? Jo, orain artekoak oso politak izan dira.
Eta bai, brilli. Brilli, bai, musika honek eskatzen duena azken batean, ez da? Bai, niretzako hori zen, azkenean 80 garren hamarkadako disko, ez? Estudio 54, uste dara? Hori da, bai. Errollo hori. Hala ere, ze garai, ez dakit, disko ateratzeko ze momentu komplikatu, ez da? Hain zuzen ere, Ferminen bira hori egiten ari zinen momentuan, munduan barrena lekura eta beste batera zenbiltzaten momentuan, biok ibilizarete bira horretan gainera, bapatean, zer eta disko bat osatzen aritu zarete, eta bira bukatzen momentu horretan aurkeztu duzue diskoa. Wow! Bai. Apostua da. Hasieran esan dezun bezala, ez ni bakarrik, bera ere, geli ez egotekoak, ez? Eta kanpotik ez datorkigunan eskaintzare guk geuri ere jartzen diogu. Jarri egiten diogu, ez da? Jartzen diogu lana, bazpare, ez bagea aspertuko, edo, ez? Ferminen birak, kriston esperientzia izan dela, baina egia da, moztu zigula aurreko errariren bira nahiko... Bueno, espero genuna, baino motzago bihurtu zuen, ze moztu bar genuen, genulako bete-betean Ferminen bira. Pues esan genuen, Ferminen olatuan ikuste ondo etorri altzaigula gero belerekin jarraitzeko, eta belerekin jarraitzeko eta kontzertuak retomatzeko abesti berriak behar ditugu. Orduan, ideia hortatik hasi zen, ez, berriz ere hasteko behar dugu material fresko eta berria. Eta biran ibili zareten denbora horretan aritu zarete beleko material berria osatu eta grabatzen? Bai, eta gero, aparte ere, gure lanak egiten ez ditugunak utzi. Izan da, dana... Zuena hemen, etxean bertan grabatu da, ez da? Hori da, hemen Bai. Hemen tal cual. Eta kantuak ze ateratzen zitzaizuen, ez dakit ba. Adibidez, anekdota guapa da, Akuyuaren melodia nola okurritu zitzaion lideriz, uste ginela Pitera Eugenian, okerrez banago, baita ere hemen egin un dokumental baten estreinaldian, Giza Eskubideen zinemaldian, eta momentu baten esan zuen, hostia, baina. Melodia atorki! Atea bardet pasillora. Eta gero grabadorakin grabatu zuen, bihali zian WhatsAppetik, eta gero sartu zan berriz. Daukat audio hori dakat, noiz baita erakutsi. Hola egiten duzu, grabadorakin gordetze dituzu dokumentu horiek, ez da? Eta grabazio hori orain di badaukazue? Non baite hongo da, nik bidali nizun. Txapen egongo da, non baiten. Bai. Txari, hori. Bueno, kontatuko izu bitartean anekdota txiki bat, gogoratzen dut, 80ko hamarkadan bazen Richard Marx izeneko kantari ezagun bat, eta tip horri gertatu zitzaion zuri gertatutako antzeko zerbait. Familiako afari batean zegoen, jatetxe batean, gau batean, eta bapatean etorri zitzaion melodia. Pin, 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 tiriri. Eta esan zuen, hau nola, joan zen, hartu zuen telefonoa, etxeko erantzun gailura deitu zuen, eta grabatu zuen bere boza hori kantatzen. Eta gero hortik, sekulako arrakasta bat etorri zen. Horregon behar du horrek. Hemen dakat, Bueno, zatitxo bate. Nik uste buratu zitea sarrera eta bukaera, ez da como gros, igual ez dute identifikatu. Baina, bueno, jarri. A ber, hemen dago Akuyuaren lehen da biziko lagina, jaun Andre. Hoi da, hemen dago, Protulsen sartzen duguna, eta gero eraikitzeko erabiltzen duten pentsatzen olako mirariak egiten dituen etxarrik, hemendik gero kantu bat ateatzen da eta. A ber, Zer santzen nun? Ezakit. Etxarri, hori Akuyua da. Mira, gogoratzen di Juan Carlos Pérez eta Itoizen pelikulan entzuten den eta ikusten den beste momentu hori bezala. Eta hortik guk zer ulertu behar dugu, hor zer dago, melodia dago... Normalan etortzen zailenago abestiaren esentzia melodikoa edo hori. Erritmoa batzutan beste batzutan ez, eta igual inik botatzen dit edo sugeritzen du estudioan, baina letra normalean azkena. Bueno, gu Bele beti ari gara aurkezten Lider Nandoren egitasmoa orain konturatzen gara Bele Lider Nando gehi beste zerbait ere badelat. Hala ere, okerez baldimanago, baduzue Beleren barruan beste egitasmo bat, ja zeuok biotara bakarrik mugatzen dena, ezta? Elektronikoagoa, gautiarragoa, eta posible baldin bada oraindik ere dantzariago esango dugu, ezta? Buruari bueltak emateko denbora eduki dugu eta sortu dugu disko hau, baina eraberean abesti hauek nik bai ikusten ditun... Bomboa beltzetara. Bomboa beltzetara, baina... remixeatu daitezkeen abestiak zehala ikusten zan.
Osea, eskatzen zuten remix bat, eta remix hori ez da mugatu bakarrik azkeneko diskonetara, bizik eta aurreko diskako kantuak ere remixatu ditugu, eta... Bueno, ditu, berak. Berak egin ditu remixak, eta orain niari naiz ikasten, mikrokorga jotzen. Remixoketan zeo joal izateko abesteaz gain. Duo formatu bat ere plazaratzea, laukotetik ezberdina dena, agian eramangarriagoa depende zelekutan, ez Euskal Herrian badaude areto asko txikiagoa direnak, edo jai giro batzuk non igual laukotean ezin dugun jo, eta pixkat nitxoien bila ere jungera, ez? Izenik baduzue egitasmo berri honentzat? Bai, deitzen da, eske guri hitzjokoak asko gustatzen zaizkigu, deitzen da Belle Raven. Belle Raven! Bai, delako rave eta Raven da Belea. Iruditu zitzaigun maravilloso. Belle Raven, okerez baldin banago, hor pantailan daukagun hori da Belle Raven, ez da? Hori da, bai. Horrekin ari zareten momentu honetan. Bai. Eta hori zerbait entzun liteke, edo hori ez dago entzuterik oraindik, edo ze momentuetan daukazu etxarri? Bai, venga, neri normalean, baina ja kanpoan dago, beraz, entzun daiteke. Venga, ba. A ver. Bai, arrazoia du. Hemen frantsesetik asko dago, Frantsesetik asko dago. Jo, begira, Lide, honekin gertatzen zaiana da, aipatu duzu momentu batean, teklarekin zerbait egin guzula kasunetan, ateratzen zarenen teklatua joko dituzula, Lier garaian gitarrare jotzen zenuen, ezkerra gainera kasunetan, eta aldiz bele garai honetan batez ere libre ari zara. Nerosoago nago, gabe. Neri, bai, ze instrumentuek pixkat limitatzen naute. Lehen duela 7 urte galetuko bazenit, esango nizuke eskudo bat dela, ez? Armadura moduko bat dela instrumentua, baina gaur egunez. Nik nahiago dut libreago ibili, dantzatu, gestikulatu, eta... Zer den heldutasuna, Lide? Zer den heldutasuna. Bueno, gitarra aipatzen ari gara, zure ezkerreko gitarra hori ere, bai, badakit gainera luthier batek espreski zeuretzat egindako gitarra dukazula, badakit Chicagon ere izan zaretela duela gutxi, han etxarri gitarra akustiko zoragarri bat erosi duela, horiek ikusi nahi ditugu, traste horiek ezagutu nahi ditugu. Guazen. Hemen alboan dauzkagota. Venga, guazen hauek ikustela. Gero, okerez baldin banago Lide, Ferminen biraren zatirik handiena gitarra honekin. Den ez, baina zatirik handiena honekin egin duzu, ez da? Bai, hori da, 2 abestik enduta, hori lespolarekin, baina hau izan da Ferminen birako nire instrumentua. Bai, eta Lierren azken urteetan ere. Bai, ja Lier garaian ere bazakot. Luberriaga da, marka esan bere abizena, eta Luberriaga luthier bat da, Zugarra Murdin bizi dena. Eta, bai, neurrira egiten ditu gitarrak. Orduan nire kasuan, nik eman izkion nire gitarra gustokoen pauta batzuk, ez? Nahi nuela kolorea granatea izatea, iluna, nahi nuela jazzmaster baten antzeko forma eukitzea, baina... Berak esan zian, jota, jartzen badiogu hemen ribete bat, hola bintastan. Oso Les Paul estiluan bezala, ez da? Hori da. Oso polita. Baina nahi nuen hori hau izatea Fenderra bezala. Eta gero, nik batez ere behatz txikia, oso txikia daukat. Orduan, behar nituen traste pixka txikiagoak. Eta, hola, egin zian, pixka txikiagoak. Eta barrutik ustuta. Bai, barrutik ustuta, pixurik ez edukitzeko. Bai, hori importantea da, ez da? Ez du asko pixatzen. Jo, beraz, ze polita den gainera gitarra zoragarria da, zoragarria da. Baina gero horrez gain, bastakit pastillak aukeratzerakoan, soinu aldetik eta ere, igual zerbait zehaztuko zenion. Bai, baina nik egia esate baizut, hortan ez dakit asko, ni utzi nintzen gidatzen, berak esan zian, jo, jarriko dizut, jazzmasterrek daukate brillo bat, baina zuk Lierren jotzen dezuna grabeagoa da, orduan, igual eskatuko ditut pastilla, brillo gutxiago daukaten pastillak, eta gero sokak ere potoloagoak dira jazzmasterretan normalean erabiltzen direnak baino, edo Fender gehienetan erabiltzen dira baino. Hori da. Jo, esate baterako, gero Ferminen proposamena dator, Ferminen beste gitarra soinu bada, beste ukitu bada, guzti hori. Bai. Nik esan nion, nik 2 gitarra ditut. Osea, orain ez hasiko erosten beste bat, gainera hau da, nire favoritoa dakatelako neurrira egin da. Orduan, honek, gustatzen bat zaizu nola sonatzen duen, aurrera, eta arazorik, ez? Ferminek garbizekan Fenderran itxurako gitarra nahizula, gero Twin Reverra... Bere ezagutu genuen beti Telecasterrekin, ezagutelako kortatu garaian, ez da? Eta gero Twin Reverra eta Overdrive-a. Galetu zuen hasieran, Telecasterrik badakazu da...
Lehenengo bolotan genitun Marshallarekin probak, distorsioa overdrive izan beharrean ampli batekin, Bai. baino katarainek esan zuen ez, overdrive-a. Hori da, pedalak Eskola zaharrean. Hori da, ez da? betikoa. Eta ez zatea hortik. Bai. Jo, Lide, nik gitarra batekin ikusten zaituan bakoitzan beti gitarra honekin ikusten zaitut. Ze ondo ze, bai, niretzako nere, ez? Izatearen Gitarra zati bat. karakteristikoa. Eta gainea, BL-ren kontzertuan ere, 4 abesti jotzen ditut, beraz, eramaten dugu. Jarraitzen dugu eramaten, da amplia ere eramaten dugu. Osa, gitarrak badu momentua kontzertuan ere. Ez duzu erabat orduan Ez. oraindik ere. Ez dut gainera hori da kontzertuetan esaten duana. Gitarra oraindik ez dut guztiz baztertu. Hori da. Eske zure gitarra hau ez dago baztertzerik, Lide. Zoragarria benetan gustoko dugun instrumentu bat eta benetan zeure personarekin identifikatzen dugun esan bezala. Bueno, zer ekarri duzu estatu batuetatik? Ze okerrez baldin banago, handik akustika klasiko hietako bat hartuta etorri zarete, ezta? Bai, begiagotan nion aspaldi, bigarren eskuko denda baten, eta zaio naiz prezioa jisten jundalako. Bai, Eta zai, eta atakatu nuen, eta santzian ez, baina bakarrik estatu batuetara bidaltzen dut. Osa, barruko Hori da. atakatu nintzen nahi, zepena. Eta esan ze, hostiariko porretan guazarea, eta hostia, bialiazu hotelea. Eta... Benetan, oporretan joan zarete estatu batuetara, eta orduan esan diozu, bidalia zu hotel hortara, eta hotel hortan jaso zen uten gitarra. Bai, hau da. Da, 1990ko Gibson bat, L30 bat. Eta... Pues pixka gildarekin ere pasazitzen, ez, ikusi nula, eta esan nuen, hau nahi, entzun gabe. Bai, Ez dakatzen zaundiri, baino ikusi nuen, eta esan nuen, erosi behar dut. Eta bueno, jake hotelera iritsi izan, Oporretan ere ez du deskantsatu nahi. Eta ordun grabatu ditugu abesti, bertsio batzuk. Benetan? Estatu batuetan, bai, gindoa zen lekuetara gindoa zela, bertako artista baten abesti bat, edo... Egongean hiri bakoitzarekin, pues nolabait zer ikusia zekan kantu bat, edo artista baten... Eta grabagailuak eta horiek eraman egite dituzu oporretan zaudetenean, ala hau jakin edo zerbait pentsatuta eraman zenuen etxarri. Nik bazpare eramanon motxilan sartzen dan txartela hau. Focusrite, betiko mitiko egitako bat, ezta? Eta gero... Bai. Eta gero... 1971ko AKG hau eraman. Hau ja hemen zenukan orduan, etxen zenukan. Hori, mikrofon hori, beretan historikoetakoa da, ze besteak beste okerrez baldin banago, Erromako Aita Santuari ere ikusi izan zaio olako mikrofono bat. Eta guain debotoa gea, ezintzala faltatu ez. Ezintzala faltatu ez da, gure meza horietako batean. Oia. Ze iritan ibili zarete eta ze grabatzen aritu zarete. Eta gero azkenengo galdera honen inguruan, horrelako kantuek gero ze irtenbide dute. Hoiek zer dira, barru konsumorako, zeuentzako dia, ala horri eman diezaiokegu ezakite, erabilpen publiko bat esate baterako. Asmoa da tirada txikiko vinilo bat atatzea. Baina, ja. Bai, asmoa oingoz hori da. Piskat historia guztia kontatuz, egin dugun bidaia, eta... Egon gehan iriak, pues izan dira, lehenbizi Nueva Yorken egon ginean, gero Chicagora joan ginean, Chicagotik, San Luis, Springfield, San Luis... Kentuckyra pasa ginen, gero Memphis, Clarksdale, Nashville, New Orleans... Logiko iruditzen zaite, estatu batuetara oporretara joan zuek eta pizkatxoa bidaiatzea zeatia. Azken urte honetan ez duzu asko bidaiatu. Ez da, Ferminen birarekin eta batez ere etxetik atera gabe egon zaretet esan duzu. Bueno, ventilatu gaitezen pizkatxo bat, ez da? Dakago kriston zorra planetarekin haintxe bertan. Egia esateko, bai, horren beste gazkin da gauza, baina, bueno. Gogoa genuen, batez ere guretzako, gure oporraldi do, gure bidai bat egiteko, eta lasai edo egoteko, baina behintzat ez lanean, eta hau egin dugu plazer hutxe. Ez digu denbora asko ikendu, azkenean grabatu izan ditugu kantuak beti hoteletan afaldu ondoren. Iluntzen zuenean, momentuan okurritzen pentsatzen genuen, artista honen kantu hau, Esate baterako, zeintzu, botella zu izen batzuk, mesadez. Chuck Berryren Route 66, Blues Brothers, Sweet Home Chicago, Aretha Franklinen abestiren bat Memphisen ere bai, Elvis Presleyren abesti bat, Patti Smithena New Yorken, gospel bat ere... Alicia Keys. Ze ona.
Olako zerbait hemen orain gitarrakin eta mikrofonarekin egiteko gai izango zinakete? Bueno. Saiatzeko bai. Saiatuko bera. Venga, guazen. Ba. A ver, guain, kableatu behar dugu hau, eta hau, gordeko dugu hemen. Plaka. Vale. Baingo dugu, Elvisen, lehenbiziko... Entzuten da? Londer. Eingo dugu Elvisen lehenbizikotako grabaketetako bat, Memphisen grabatua. Wow, ze polita. Eta guk grabatu genuen Kentuckyn aldiz, zea bestiak Kentuckiri buruz hitz egiten Bueno, du. jaun Andro, hemen gaude Sun Recordsen gaude momentu honetan. Egon ginen. Benetan, Egon ginen egon zen. estudioan, bai. Bai, Hola, molatzu kontuz, zea? Hola entzute zegu bi hoi? Bai, fenomen. Bai, venga, ba. Check. Blue moon, blue moon, blue moon, keep shining bright. Blue moon, keep on shining bright. You're gonna bring me back, my baby, tonight. Blue moon, keep shining bright. I say blue moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's gonna let me blue. I say blue moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's gonna let me blue. Well, it was one moonlight night, stars shining bright, wish blown high, and love said goodbye. Blue moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's gonna let me blue. Diskoren kopia banai dut, diskoren kopia bat. Esan duzu familia artean inguruan banatu behar duzuela, baina guri artean ere behar dugu bat. Ze ona, opa zuez! Eutxi hor! Ze kompra hona egin duzun, hori da hori erosketa. Eta ze erabilpen ona. Jo, bueno, gitarra hori gero ikusten dut hemen Lear garaiko gitarrak ere badauzkazu, gero bi Fender ere bai. Bai, hau edia Anai Arrebaken garaikoak. Karo hori da. Eta gero bi baxu dauzkazu hor, ez da? Bai, lehenengoa da Naizroxan erabiltzen nuena, eta bigarrena da Victor Navarreterena, dala Ferminen. Ferminen birakoa. Hori da. Bajista. Ai ba, Ferminen eta biran erabili zuen baxua, hori da orduan. Hemen da gitarra eta bajua. Birako gitarra. Eta gauza gehiago ditugu, baita ere. Nola gauza gehiago dituzuela? Bueno. Hor, relikia... Bai, hor dakago Euskal Herriko historiaren parte bat. Hori da. Empezeran. Beste, bai. Jabanua. Jabanua ikusten. Beraz, hemen estudioan. Bai, hemen dago... Wow, ja badakito oso ondo zergatik ekarri nauzuen ona. Zen nolako tramankuluak dauzkazuen hemen. Bueno, atzeko akustika hori ez dut ezagutzen, baina hemen bertako bi telekaster hauek Ferminen gitarrak dira, kortatu garaiko gitarrak. Bai. Eta zer egitut, hemen, etxarri? Jirane bere backlinerra izan naiz, eta bueno, eskatu zian ea zautzen un lutierren bat, pentsa, ezakit ze urteetan utzi zuten kortatu. 98tik zitun kajatik atea gabe, eta orduan eraman izkion lutier bati, eta ampliaren kasuan berdin. Hori ere bai. Flaikei ospetsua, kortaturen letra gorri horiekin, hori mitikoa, eta gero bere ampli ospetsua. Eta ez dizkio zuitzuli, Ez dizkio titzuli, ze bueno, nire kantu batzuk grabatzen ari naiz, eta eskatu nion haber uzentzian... Etxoen. Zure kantu batzuk ere grabatzen ari zara? Bai, baina hola datari gabe, eta... Bueno, hori bigarren kapitulu bat erakutziko. Bigarren zatirako. Bueno, hori oso ondo dago, baina gelau ere benetan importantea da. Ze gela ontatik atera dira lideren bozak. Bai, bele garaikoak, okerz baldimanago Lear garaiko batzuk ere hemendik atera ziren. Bai. Hemen badago magia berezi bat, magia hori zuk diskoetara eraman duzu lide, eta orain ikusi behar duguna da, nola gauzatzen den guzti hori, bat alde batean eta bestea beste aldean dela. Lide, eskerrik asko benetan, mundialak, ze gauza polita, zenba gauza dauzkazuen kontatzeko, eta geratu zaizkigun urrengo programa baterako. Bestak beste Etxarriren diskoare bai. Hori da. Guazen Etxarri. Prest? Bai, bota. Lurrarekin aski ez da ilargia erosi. Egin behar dugu ies, maitea oite bizko, maitea oite bizko. Kantatzen ari da momentu honetan? Egin behar dugu ies, maitea oite bizko, eskuan eguagan. Egin behar dugu ies, maitea oite bizko, maitea oite bizko.
kenduko dugu diskotik eta hau jarriko dugu. Ez bere zaituzten lekuan. entzuten, Ez entzuten. Orain.